Biologia eta geologiako eta fizika eta kimikako irakasleak proposatu zuzkun zientziasokan parte hartzeko eta gu hartu gu parte. Aukeratu gaia izen da soinu kontaminazioana eta aukeratu guz ikusi ginen gure eskolan dagoa zara eta asko, pasilloetan eta holan dagoa zara eta asko. Eta gure ginen konprobatu. Eta txikitatik egon dire jantokien eta horrela egiratzen edo neurtzen soinua eta egon dozkenien aukera gu bai ikertzia hori. Gure esperimenturako una plazetara neurtzen soinua horretarako erabildugu aplikazioa, mobilikua. Sonometro. Sonometro da aplikazioen izena eta laguntze esku jakitzen más o menos zenbat egondan edo gehien egondan soinu media. Hori da. Lehenengo pentsa ginen ideia, eta behin ideia da argi, pentsa ginen gure hipotesia. Eta hori zen nia gure eskolan edo klasetan nia dauen kutsadura akustikoa. Eta gero hori behin argi jakin da edo, ginen... Egin ginen zirriborro bat, hasi ginen pentsatzen zelan argi ginen planteo eta hori. Eta onja, igo ginen plataformara, zitzesokako plataformara. Eta kan hasi gazia egiten neurketak eta hori klasietan. Eta gure institutuan dozenez, maila guztietako klase guztietara. Eta hasi gaziten neurketak hartzen emaitzak eta hori guztietan. Eta gero bat ginen gure zientzialariakin hitz egiten eta gemailetan eta berak lagundu eskupilua bai. Eta junginen nian bera bazitze egiten eta hori erakutsi zezkun zelan aldugu zen gauzak eta beraz nun egiten zeban lan eta hori guztiak. Beraz laneko esperientzia erakutsi zezkun lan. Eta orduen horren gauz esperientzia erdiek eta zelan da gabiz hartzen emaitzak eta amaitzen dugunean ningo dugu pankarta edo posterra berak erakutsi zezkun duen. Momentuz gustatzen jako asko, ze da gauza berri bat, ez dugu nahi inoiz. Eta daneko interesgarria eta gainera gauz ikasten metodo asko egiteko lantaldian eta gauza asko. Eta momentuz gauz oso pozik. Bera jaukin da esperientzia horretan, orduen guri erakutsi asko zelanen bidan, zer opinion zer txarto eta laguntza asko. Eta bere gaz, zelan da, lotzen guz galdetu gure duda guztiak eta berak dakienez más o menos horri buruz eta horrela, aldozko duza ezaldu gure dudak eta hori. Gainera orain dela 2 egun junginen Iruñara non iten dauen lan ikusteko eta gure ustez izan zen oso esperientzia polita. Ikusi ginolako zelan iten dauen lan, nun iten dauen lan eta... Bai erakutsi asko zelan egiten den poster bat, presentatzeko gure lan guztia eta zelan dugun aurkeztu, egoteko garbi eta argi. Eta gero nire ustez lagundu asko ikitzia ikertzaile bat edo, ze egiten dugu lan agu bakarrik ez dugu guzti sinisten. Eta ikitzen dugu ikertzaile bat itagoena lan horretan eta deko esperientzia asko, azkenean siniste oso zauzela egiten proiektu bat, importantia hori. Seguramente errepikatuko ginen, baina beste gairen bategoaz. Behin ikusita proiektuan funtzionamendua, ustegu izango ginela kapaz edo egiteko sakonagoa edo gai ezberdin bat, eta guztako erakun asko hartzea parte bat berri dut benetan. Esperientzia delako oso polita eta gainera beste ikasle batzuei laguntzeko izango zen oso esperientzia importantia. Erabakiak hartzeko laguntzen eta olako gauzak. Eta ikastoz basko segur ez ginen uste esperimentua zengo zara zaila eta komplikaba. Orduan ikastoz du bai. Eta gainera gaztiek egiten badabe hori ikasi aldabe orain 14 urte ere 15 urte ere egiten esperimentuak eta horrela.
eta gero ja di esan nion nauziak ja dakit egiten hori guztia. Eta errezagoa.